Ongietorri Mondragon Corporación Kooperatibara. Hau enpresa talde bata, eta bere ezaugarriak dira enpleguaren kooperatibizazioa eta bezeroa eta gizartea zerbitzatzeko filosofia. Mondragon Corporación Kooperatibak, MCCek, Arrasate herrian ekin zion bere bideari, oizkanpoko pertsona baten bultzadari esker. Jose Maria Arizmendiarrieta izan zen ura, gure esperientzia kooperatiboaren inspiratzaile eta dinamizatzailea. Haren lehenengo ekimena, eskola profesionala sortzea izan zen, 1943an, eskualdeko enpresetarako teknikari kualifikatuen azitegia. 1946an, zentro hartako bost gaztek, Arizmendiarrietaren babesean, Ulgor sortu zuten, gaur egun Fagor Etxetresna Elektrikoak eta korporazioaren ernamuina. Ondoren, enpresa kooperatibo berriak sortuz joan ziren, eta 1949an, Caja Laboral Euskadiko Kutxa sortzea nabarmentzen da, gure garapenean rol erabakigarria izan duen kreditu entitatea. Handik 10 urtera, 1969an, Eroski eratu zen, Espainian banaketaren sektorean lehenengo taldeetakoa dena. 10 urte, beraz, oso oparoa izan zen enpresa kooperatiboak sortzeari dagokionez, eta hurrengo urteetan ere izango zuen jarraipenik. MCCren filosofia bere bario korporatiboetan jasota dago. Lankidetza, partaidetza, berrikuntza eta erantzukizun soziala. Bere kooperatibek erakunde nazionalen zein nazioartekoen errekonozimendua izan dute, enpresa kudeatzeko moduagatik eta erantzukizun sozialaren zentzuagatik. Mondragon Corporación Kooperatiba gaur-gaurkoz Euskal Herriko lehenengo enpresa taldea da, eta Espainiako 7. Eta 4 kontinentetan dauzka produkzio filialak. MCCren azkundearen oinarria, enplegu politika aktiboa eta solidarioa da, enpresaren arlo guztien berrikuntzak, jarduera berrien sustapenak eta nazioartekotzeak bultzatuta. Berrikuntza teknologikoa gure garapenaren zutabe funtsezkoa da, eta gakoa da halaber gure enpresen lehiakortasunari eta enplegu kualifikatua sortzeari dagokionez. Bere oinarriak honako hauek dira batez ere: Zientzia eta Teknologia Plan Korporatiboa, Zentro Teknologikoen sarea, zeinak ikerlan duen erreferente historikotzat, eta Garaia Gunearen jarduera, zentro teknologikoen, enpresen eta unibertsitatearen lanak erlazionatzen dituena. Jarduera berrien sustapena eta enpleguen sustapena gure DNA kooperatiboaren parte dira. Kooperatiben zeregin sustatzaile historikoari, orain, sustapen zentro korporatiboaren rol dinamizatzailea gehitzen zaio. Eta horren eginkizuna, jarduera berriei euskarria eskaintzea da, bereziki sektore aurreratuetan. Nazioartekotzea, 1966an hasi zen, produktuen esportazioarekin. Eta 80ko urteetatik aurrera, dinamismo handia hartu du, atzerrian produkzio filial ugari ezarriz. Mondragon Corporación Kooperatiba hiru arlo oinarrizkotan egituratuta dago: finantzak, industria eta banaketa. Finantza arloa Euskadiko Kutxak eta Lagunarok osatzen dute, bere elkarte partaidetuekin. Euskadiko Kutxa, zabalkunde plan dinamiko batean sartuta dagoelarik, bezeroa zerbitzatzeko konpromisoagatik eta enpresei zein partikularrei finantza zerbitzuak eskaintzeagatik bereizten da. Eta bereziki aktiboa da,
hipoteken eta aurrezki produktuen eremuetan. Korporazioko kooperatibekin duen esperientzia handiari esker, enpresa ertain eta txikiei enpresa handien bezalako zerbitzuak eskain diezazkieke. Kalitatearen esparruan, enpresa bikaintasuna aitortzen duen urrezko kua dauka. Lagunaro gizarte aurreikuspenerako erakunde kooperatiboa da, eta estaldura asistentziala eskaintzen die gure bazkide langileei, eta erretiro, alarguntasun eta ezintasunaren inguruko prestazioak asetzen ditu, gizarte segurantzak eskaintzen dituenak osatzeko. Prestazio horiek bermatzeko, ondare funtsaren kudeaketan lortutako errentagarritasuna dago. MCC-ren industria jardueran aurkitzen dira, kontsumo ondasunak, ekipamendu ondasunak, industria osagaiak, eraikuntza eta enpresa zerbitzuak. Kontsumo ondasunak. MCC-ek lerro zuriko etxetresna elektrikoak ekoizten ditu, hozkailuak, garbigailuak, labeak eta ontzi garbigailuak, eta liderra da Espainian eta Frantzian, eta gero eta gehiago sartzen ari da Europako ekialdean. Halaber, bulegoko altzarietan eta giro desberdineko etxeko altzarietan aukera zabala eskaintzen du. Aisiari eta kirolari dagokionez, bizikletak, gimnastikako aparatuak eta hondartzarako artikuluak egiten ditu. Ekipamendu ondasunak. MCC makina erremintaren Espainiako lehen fabrikatzailea da, txirbil arroketaren eta txapa deformazioaren arloan. Bere ekipamenduak automobilgintzara, etxetresna elektrikoen sektorera, siderurgikora, trenbideen sektorera eta aeronautikara zuzentzen dira. Eskaintza osatuz, automatizazio eta kontroleko produktuak ekoizten ditu, packaging produktuak, zura lantzeko eta muntatzeko prozesuak automatizatzeko makineria, orga jasotzaileak, transformadore elektrikoak, kolektiboentzako sukaldaritza egiteko ekipamendu industriala, bereziki automobilgintzaren sektorerako trokelaukera handia fabrikatzen du, eta burdina eta aluminioa galdatzeko moldeak eta tresneria, eta galdaketarako makinerian oso kokapen nabarmena dauka. Industria osagaiak. MCC munduko automobil fabrikatzaileen nagusien hornitzaile integrala da. Diseinutik eta garapenetik industrializazioraino, eta osagaien eta multzoen horniduraraino. Bere egituran negozio unitateak daude, eta horietan fabrikatzen dira balaztak, ardatzak, esekidura, transmisioa, motorrak, aluminiozko agunak, jariakinen oditeria, eta barruko zein kanpoko bestelako osagaiak, metalezko, plastikozko eta kautxuzko materialetarako teknologia desberdin ugari erabiliz. Halaber, etxetresna elektrikoen fabrikatzaileentzako osagaiak ere ekoizten ditu, hiru negozio arlo garrantzitsuenetara zuzenduak: lerro zuria, etxeko konforta eta elektronika. Gainera, energia eta petrokimikaren sektorerako balbulak urtu eta fabrikatzen ditu, baita bridak eta fitin produktuak ere, eta kobrezko eta aluminiozko eroale elektrikoak. Eraikuntza. MCC-ek presentzia handia du eraikuntzaren sektorean, eta eraikin emblematikoak eta azpiegiturak zein nazioartekoan. Metalezko eta zur laminatuzko egitura handiak diseinatu eta egiten ditu. Polimero hormigoizko pieza aurrefabrikatuak ekoizten ditu. Enkofratu eta egituretarako soluzioak eskaintzen ditu. Eta obra publikoetarako makineria. Eta eraikuntzaren sektoreari prozesuaren industrializazioa eskaintzen dio, ingeniaritza eta muntatze zerbitzuak barne. MCC-ek garraio bertikalean eta jasokuntza sistemetan dauden eskakizun zorrotzenei ere erantzuten die, espazioa aprobetsatzeko, segurtasuna bermatzeko eta energia aurrezteko teknologiarik modernoenak erabiliz, eta arreta integraleko zerbitzua emanez. Enpresa zerbitzuak.
horrez gain, hizkuntz zerbitzu modernoa eskaintzen du. Ekipamendu didaktikoak egiten ditu, eta arte grafikoen sektorean jarduera dinamikoa garatzen du. Eroski taldeak, Espainiako banaketaren operadore nabarmena izanik, Espainiako eta Frantziako hegoaldeko eskualdeetan dauka hedatuta bere jarduera. Harreman estua du Los Mosqueteros Frantziar taldearekin eta Alemanian banaketaren liderra den Edekarekin. Eta hori egin, 2002 geroztik, nazioarteko Alidish aliantza eratzen dute elkarrekin. Taldearen garapenean langile jabeek eta kontsumitzaile bazkideek parte hartzen dute, eta erabakitzeko organoetan ere parte hartzen dute. Eroski Fundazioak, kontsumitzaileen informazioa eta prestakuntza, garapen iraunkorra eta nazioarteko elkartasuna sustatzen ditu. Banaketa arlokoa da era berean, Erkop elikadura taldea ere. Bere jarduera, katerin, garbitasun, abeltzaintza eta barazkigintza sektoreetan garatzen duelarik. Hasieratik, Mondragon Corporación Kooperatibaren ezaugarriak izan dira etengabe enplegua sortzea, kudeaketa parte hartzailea eta gardena izatea, eta heziketa eta prestakuntzarekiko konpromisoa betetzea. Hezkuntzaren eremuan, Mondragon Unibertsitatea nabarmentzen da. Unibertsitate kooperatiboa da, ezagutzak, gaitasunak eta balioak kombinatzen dituena, eta enpresarekin oso harreman bizia duena, batez ere gure kooperatibekin. Eskaintza zabala du master eta graduatu ondoko ikasketetan. Otalora, zuzendarien prestakuntza kooperatiborako zentroa da, eta mintegiak antolatzen ditu kudeak eta teknika modernoei buruz. Gainera, jarduera bizia garatzen du kultura kooperatiboa hedatzeko helburuarekin. Kooperatiben garapena, gure esperientziak bere bidean erdietsitako lorpenen erakusle bikaina da. Bide zirraragarria da, orain dela mendierdi bat baino lehenago hasi zena, partaidetzan eta lan solidarioan oinarrituta. Esfortzua konpartitzea, aldaketara etengabe moldatzea, berrikuntza teknologikoa eta gure ingurunearekiko inplikazio solidarioa izan dira, orduko 1946ko apiril hartatik, gure garapenaren oinarrizko faktoreak. Milurteko berriaren hasieran, gure printzipio kooperatiboek baliagarriak eta eragingarriak direla konbentzituta, jarraituko dugu gure garapena, berrikuntzan, jarduera berrien sustapenean, eta nazioartekotzean oinarritzen. Ekonomia gero eta zorrotz eta globalizatuagoaren erronkak negoziorako aukera bihurtuz. Orainak, guztiz eder izan da ere, espazaio etorkizunari lotzen, iraungitzearen aztarna darama.